Tolosak lideratutako ekitaldi hau oso interesgarria izaten da, izan da, ere gobernu aldetik, ikusteko eta jakitzeko beste europear erregiotan ere ze gauzak egiten dian eta atea irekitzen kolaborazio handiagoa izateko beste europear herriekin. Así que nire ustez hau izan da hasiera puntua hemendik aurrera lan egiteko ere Charlevileko eta Arden regioarekin. Bueno, benetan oso valorazio positiboa egiten dugu Gipuzkoako Foraldunditik, Charleville Meziersea egin dugun bidai honetan. Benetan aukera oso onak ikusten ditugu ekonomiaren ikuspegitik, batez ere industriari lotuta eta bereziki elektromugikortasunari eta fabrikazio adituari begira. Gurekin etorri diren enpresek adierazi dute beren interesa eta hemendik aurrera tokatzen dena da martxan jartzea benetako elkarlan hori burutzeko. Tolosaldea lanbidezik eta murbilduta onbi hildo estrategikontzako hitzarmen hau oso ondo etorriko dela, bai elektromobilitate aldetikan eta aditiba aldetikan, bai. Saiatuko gea hitzarmen bat sinatzen, Platinum 3D polo teknologikokin aditibako teknologia eskolan garatu ahal izateko eskualdeko enpresei zerbitzuk ahalik eta aurreratuenak emateko. Bueno, pues ha sido un encuentro muy positivo, con ya gente que nos han recibido que tenían muchos proyectos y el labor anterior ha sido muy bien hecho y hemos tenido el contacto directo, o sea, en los proyectos, sobre todo en proyectos de electromovilidad. Nos interesa directamente la empresa Irizar, que actúa mucho en el mercado francés y puede ser que es un proyecto que nos pueda interesar directamente. Oso positiboa, bidai hau, elektromobilitatea eta teknologia aditiba arloak jorratu ditugu, punta-puntakoak ditugunak orain eta CAF enpresarentzako oso garrantzitsuak eta estrategikoak direnak, eta segurun hau, anaikidetasun hau oso garrantzitsua izango dela eta onuragarria enpresa eta Tolosaldeako enpresa eta industriarentzat.